Zuretaik etorri da, behaz zuek egin duzie lehen urratxa? Gu etorri ginen abendu bukaeran, kasik biltzak nagusia baino bi aste leheno, lako zerbait. Izan ginen txekatzen hainbat leku eta ezin atsemanez, etorri ginen unat, lekornera eta leku zoragarria ikusi ginuen. Eta hortik goitia, siginen harremanetan, ziek erabaki hartu zenuten gero. Fite, bai. Eta gero makinala abiatu denean. Justu baginuen kontseiluko biltzare bat fite, galdera ukan bezen fite, eta ordian deliberatu dugu, eta hau batez, erganezake, bai. Eta, bon, arrengura somitek ilan, baina plaza erraundi irek ilan hartu dugu EHZ-etako festival hori da. Ekartzen dio hauza hainitz. Jadanik da gune bat gure filosofiarekin guztiz bat doana. Hemen lur guztiak biologikoa direlako eta hemen lantzen dena biologikoa delako, eta atzen diren etekinak. Eta bestetik festival gisa, festival ikuspuntu batetik, egia da guneak berak estetikoki gauza hainitz eskaintzen dituela. Gaztelu hau, arresi hauek, oian txiki hori trebeskatu behar izana kontzertura joteko, eta egia da teknikoki biziki interesgarria izan dela xiratik. Eta batez ere, atxematen ginelako berriz ere, pentsi batera joten ginen bai, baina plaza eta kontzertuaren arteko joko hori berriz atxematen ginen. Itxura bat emaiten du, beste espiritu bat erranduen bezala enekok, enustoko hemengo proiektuari arras ongi lotia da. Erganezake historioan bazela hemen laborantza eskola bat ere eskolegiko laborariek itzulia, gazteri itzulia, eta hemen berriz gazteak diten kultura ipatzeko, eta uste dut badera lotura hori. Gero guetako gunehunenako, biztan dena jarro alduat edera dela, hunatek arraztia gazteria eta jende hori nolazbait guetako ere interesanta da hemengo proiektua esplikatzeko, hemengo historia eta proiektua, eta hori guk nahi dugu zabaldu hemengo garroko biologiko laborantziari buruz, mezu hori ere, eta bizki ongi da, bai. Hartu bezen fite, izan gira auzoen ikusterat egia erran, eta nahi gintuen abisatu direktuki jakin aizin, prentsatik berri hori. Eta orokorrean uste dut, enustuko herritar guziek ongi hartu dutela ideia hori eta festival hau. Uste dut, magizo giogu azken agira abisatuak zerbait delarik erteko, behar bat erako dira gero, baina behin ez dugu iduri zait berri hon bat dela bai. Inditu hainbat permanentzia lekondarrekin harreman horiek izateko eta hien galderei erantzun ahal izateko. Eta egia da izan dako jartzun guztiak, bai permanentzietan, bai gero ondoren edo ikustako gazteak festetan, eta jakinez gainera garroa lekondarrena dela, beraz gu ez gira unat etortzen festival soil bat egitera eta gero bagoaz. Etortzen gira unat eta nahi dugu haiekin zerbait egin. Inditu hainbat obra hemen gazteluan, hor gibilean aurten finantzatu dugun artean proiektua hor gero hor egongo da egiarentzat. Beraz bai guk ditugun jartzunak biziki positiboak eta gainera ikustea pisatzen dut hainbat gazte implikatzea eta bazte guzoiek garbitzea berriz eta plantan jartzea, pisatzen dut plaza egiten dola bai. Jarroaldi horrek nahi oso gauzak ahantza ziditu fitzesago. Nahi dut, lau urteotan garroko inguruok eta ahi ditugu apintzen pixka bat. Eta asko proiektu hemen murien arra eraikitziari buruz eta horiek janik dila 3 urte asmate ginuen eta finantzamenduen behar ginen eta justu aurten gertatu da. Eta orokorrian festival honek gauzak ahantzazi ditu, arras fite, eta errandin bezala enekok gauza batzu geldituko dira. Eta hori da ere interesgarri. Hemengo badira bide batzu, harristatze batzu, eta horik hemen egonen dira, eta urte guzian
baliatuko ditugu. Guk nahi genuke martxan bada untxa eta denak konten badira egitarrak, errikoetxak konten bada eta gu konten bagira, ikusten zergatik joango genik emesteleku batera. Bada haindik nahiko lan hemen egiteko, bada haindik zer egin, beraz pentsatzen dugu, eta ea publikoa nola erantzuten duen, nik pentsatzen dut publikoari asko gustatuko zaiola leku hau. Hala, gu eskoldetik ala enan asmoa dugu bai berriz indadin EHZ eta hemengo gunera, eta gero bakizu, hemen behin publikoak dira, lurrak, garroa publikoa dara, gero aparka tokiak dira pribatuak, behaz horik ere behar dute horin bai iztatu, horin gein ere da festivalaren antolatzailea. Bon, nanan uste dut herri antzat, ustuko gauza eder badela eta araiz anitz urtez egonen dela hemen festivala.